Ze pasatzea elixir perfumekin. Jara elixir etorri da, eta hon ikusiko dugu, ze antza duken, hobi edan, oin espero da beti elixir perfume hobi izetik jara rosa baino, eta ze diferentzia dauden. Segundu batzutan, dan ulertuko. Azteko, beti espero da elixir bat, hau de toaletetiko dut parfumea pasatzi bezala, beste bidon baten esplikatzen, azadekin berdine, hori ekarri deu, eta ez dauke zertan izen berriken hain berdine. Ikuste zuen itxurez ere antzeku di. Jarak, baino gehiago ataitu, eta behaien hartin, batzuk arakastak gehiago eta gutxi joko. Baina nabarmen, nagusi da jara originala rosa. Oin aztegea, elixir hau. Zer da, intensuo, lehengu baina ondik gehiokin. Ez da hain erreza. Behin lortzeanin bat, baina presio berdinin, eta esentziazko, konzentrazio zilotzu behituzu, beste ondorio batzu dauzkebe, Orduan ezin dik jo, edo usaiek aldaitele. Elixir honekin ze pasatzean. Bueno, botatzen zuzunin ja antzematezu. Planteamendu pixket zeri juo da, eta ez du ertetzen jara rosa betikuen freskotasun horrekin. Gozue eta freskukin baloraino sartzezatzu, azadekin antzeko pasatzea, originalin. Hau da, pixkenaka gehiago sartzeana sekuo da. Okerro? Ez da okerro. Baina ez pentsau daneik multiplikaute o biderkauteko jara rosa bat. Beste estilo batea da. Haure da pixkete pelo, igual udarako ez da inbeste, edo kasillotako. Baita ere, oso salibalimazea jara rosana, hau komplementoa da, okasiotan kabilatzeko. Eta noski, ikuste zuen, enbasita dana, doktore, eta kalidadi beha da, oso ondo da. Eta presi jure oso igualtzue. Inkluso kaso batzutan esate be, lehengu zazpiz hortzi ordu, ez du lakello irauten, o inkluso zerbait gutxillo. Egi izan ordun nortzi hori, pixke partikularra da, behak irauteuna, eta norbea akordatzeana, ez ez die beti batea jute. Eta orduan zango zu, mezi du, o ez du mezi, zaila da jakiti, ze bakoitzi zekusatzen zaion, orain berzeteu. Hortako balberdero gehien daukezu probatzeko, online daukezu zuzenin erosteko. Hangar estiller ez da, eta eroste batzu etzea diskurako. Eta ez batzu erosten ez eruna etzea diskurako baino etorri probatzea. Gero arte!